eta Eta online gaude ja. hori da, oso ondo. Sintonia eta Bagoaz. aurrera. Goizerokaren lehenengo orduan jarraitzen dugu, eta ostegunero bezalaxe, bueltan ditugu, sustatuko lagunak teknologia eta euskara uztartzen duen albisteak batzen dituzte, biltzen dituzte, eta bereien webgunean kontatu sustatu.eu zen, eta gurean ere. Egunon, Luisxo? Egunon, Maite. Zer moduz? Bueno, pues gure kronikatxoa egitera, Hori da? Twitch bitartez, ikusle gutxi batzuentzako, eta segura irratitik entzule gehiagorentzako. Bai. Uste dugunez, gure audientzia neurketak oso finak ez ditugu, baina apreziazio hori daukagu. Bai, ala da. Bueno, Luisxo, gaurkoan pixkat seriogo jarriko gara, ze Bueno, bildu dituzuen azken albisteak, salaketa batzuen ingurukoak dira. bai, bueno, polemika batzuk, Mhm. bi adimen artifizialaren kontuen ikusi daukatenak, behingoz Vale. ez genuen hitzein joan den astean, eta arazoak pilatzen zaizkigu. Baina beste kontua, ez dauka horrekin zerikusia, eta tangentzialki du internetekin, eta nahiko susto eman zigun, eta azpiko kontu bat oraindikan hor larria dago. Bueno, zera da, Bizkaian gertatu zen kasu bat, Gernikako saskibaloi talde femeninoan, salaketa bat zabaldu zen, bertako entrenatzailearen kontra, pertsona adin txikiko batek urte batetan abusuak jasan ote zituen pertsona honengandik. Identifikatuta dago, Mario esango dut. Bai, albistean. Bai, esango dugu izenaz, ez du dezi defentsa gehiagorik. Mario López izeneko pertsona bat. Bere bidea egiten ari da uste dugu ikerketa eta salaketa hori. Eta Lointek izeneko, Lointek Gernika dela Saskibalo talde horrek, abenduan apartatu egin zuen gizon hau entrenatzaile izatetik eta klubetik. Bueno, logikoa zirudien. Baina polemika bat ere egon zen, urtarrilean batez ere, argazki batzuk agertu ziren interneten, gizon hau klubera joaten zala, klubeko kanpoaldean aparkatuta zeukala autoa, hori ez dakit zerren froga zen, baina hori argazki hori zabaldu zen, eta baita ere gauza jakina izan arren lehenagotik ere ez zutela apartatu Mario López taldetik, eskandola publiko egin izan arte, ez? Orduan, taldearen jarrera ere auzitan jarri zen, eta urtarrilean, mezu batzuetan salatu ziren entrenatzailearen jarrera eta klubarena ere bai. Demagun mezu bikoitzak zirala, ezta? Bata abusatzailearen kontra, epaitu gabe dagoen bitartean ere, baina behintzat ustezko abusuen egilearen kontra, eta bestetik klubaren jarrera, ustezko edo ez ustezko ere, neurri batzuk hartu dartziala, baina ez zirala hain garbi edo hain azkar, edo tapatzen otezian, eta holako mezu batzuk, holako kasuetan normalak direnak ere, ikusten dugu, memeak, eraso edo kritikak ikusten ditugu horrela, zertan ari zarete, ezertzen hau, eta sinisten zaitugu izeneko lema bat ere zabaldu zen, traola, salaketa jarri zuen neskaren aldeko bertsioaren aldekoa, baina taldearen kontua. Orduan, iritsi da albistea sorpresaz, astelenean juntziela deklaratzera 4 pertsona, Gernika inguruko 4 pertsona, eta bi identifikatu dira, bata honintzen beita bertsolaria, eta bestean Asier Musatadi izeneko musikaria eta informatikaria, gauzak berek garapenen batzuk eta agertu izan dira sustatun, beste kontu batzuekin zer ikusi zukatena, bere garaian. Eta beste bi pertsona identifikatzerik nahi izan ez dutena, baina juntziran epaitegitara deklaratzera, eta zergatik, eta berrian ikusi genuen kontakizun bat horrena, eta identifikatu egin genitu, bi mezu ziran,
bertsio bat egin zuen Onintzen Beitak, lehen esan dudan intzidente horrena, autoa aparkatuta eta zertan da hemen kluba gizon honekin, hori esaten zean, eta Onintzen Beitak, aipatzen zuen, zer da hau, mesedez. Ez zuen inor iraintzen, esan dezagun, baizik eta taldearen jarrera kritikatzen. Eta besteen laguna, Asier Musatadi jarri zuen meme bat bezala, 3 pertsona, hola, jiji, jaja, eta gu isiltzen bezala, entrenatzailearen ondoan klubeko 2 pertsona izan daitezkenak, jaja, jiji, eta patzen dugu hau, holako meme bat. Eta orduan, bata horregatik, bestea txio horregatik, Twitterreko txioa zari gara, Eta beste 2 pertsona, ez dakit, hauek bertsiotu edo antzekoak esateagatik, salaketa jaso zuten 2 pertsonena. Bata entrenatzailea bera, Mario López delakoa, eta bestea, toki batzen agertu da nor den, bueno, irudi horretan, meme horretan agertzen zen beste pertsona bat, Lointek taldekoa. Eta jazarpena. Zelakoan delitua. 4 jazartzaile ustezko hauek egin zuten. Orduan, ez da hori, nire iritziz. Kritika, edo kritika gogorra ere bai, edo salaketa eta gutxiago bertsio baten bidez norberak egitea baino, ez da jazarpena, da aguantatu zazu kritika, nola baita esateko. Eta, bueno, hori albistea, agerpena juntziala pertsona hauek epaitegira denean izan zen, atzo goizean jakin genuen guk, publikatu genuen, eta arratsalderako behintzat. Eguneraketa bat etorri zen. Bai, hori da. Eta epaileak artxibatu egin du kasua. Hau ez da jazarpena, eta bueno. Gero kontuan, hemen badaude noski, orduan, esan nahi dut, interneteko adierazpen askaltasunaren ikuspegitik, susto batetik libratu gara. Aurrekari bat ezarri balitz, zer esan, eta gainera, 2 pertsona hauek, izena jakin dienak, izenez idazten dute interneten, ez da kontu anonimo bat, baizik eta Onintzen Beitak eta Asier Musatadik, Asier Musa idazten du, dauka bere profilak, baina, bueno, hola da ezaguna gizona, eta publikoki egiten dute, orduan, kritika publikoa eta izena eman da, eta hori, salaketen menpean geratu balitz, eta epaiketaren menpean geratu balitz, asunto larria litzateke. Bueno, horretaz libratu gara, orain, sakoneko asunto bat hor dago. Zer gertatzen da abusuen kontu horrekin, eta, bueno, orduan, ez dugu esango ere, ze ondo posten gara, kasu honengatik eta pertsona hauek libratu direlako, baina, asunto larri bat dago. Eta gero, beste gai bat ere badago, delako entrenatzaile honi norbait joan zitzaion bulegora bere lantokira, eta simaurra bota zuen. Eta, claro, memea lotzen omen du geroko jazarpen hori, eta benetako eraso horrekin, ez? Baina, hori beste ikerketa bat da, eta norbaitek... Ea lotuta dagoen edo, ez? Bai, ez dirudi, behintzat, ezin du ondorio ostatu behintzat, ikerketa ikusiko du, meme bat ikusi dudalako, simaurra botatzen diot, ez? Eskandalu bat dagoelako, eta akusatuta dagoelako, norbaitek egin du beste eraso hori, eta horrek eukiko du bere... zera penala, eukitzen badu, edo norbait atxilotzen badute, edo norbaitek asalatzen badute, ikusiko da nork egin zuen hori. Baina horrek ez dauka zer ikusirik, logikoki interneten gauza batzuk esan direlako, baizik eta herri guztian esan direlako gauza batzuk, eta norbaitek bere ekintza propioa egitea erabaki duela. Erabaki duelako. Hori hala da, eta, bueno, inori simaurri botatzean alde ere ez gaude. Baina, bueno. Interneten gauzak argi esatearekin, bai. Eta betez ere, pertsona horiek izena bizenekin jardun dutenean, euren iritzia publikoekin ematen, pues ez da larria izango zen, adierazpen askatasuna horrela moztea.
Hori da. Bueno, esan dugu, gai sakonagoak landuko ditugula gaurkoan, sakonak esan nahi dut, seriogok ere, ze askotan tarte honetan umore asko lantzen dugu, Luisjo, ez? Bai, gauza Eta graziosoak agertzen dira, eta baina tokatzen da hauek ere kontatzea, bai, bai. eta bueno, zerekin jarraituko dugu? Begira, beste polemika bat, igual ez dira kontuz, bueno, zera da kontua, esango dugu. Batez ere, egunkari batek, garak eta bere interneteko zerbitzuak naiz izenekoak Bai. zabaldu dutelako, eta horrekin oihartzun pixkat eman diotelako, pixkat puztu da kontua, eta da, Eguzkilore liburuak izeneko argitaldari batek eta autore batek, Aritza Mhm. Bergara izenekoak, Vale. atera dute liburu bat Euskal Herriko ipuin mitologikoak. Mhm. Aritza Bergarak lehenago ere idatzi zuen halako bat, baina orain berritu du eta adimen artifiziala erabili du. Vale. Irudiak sortzeko berak egin du zerbitzu bat eta bestea, eta nik irakurri dut elkarrizketa bat eta beste testuren batzuk, eta ez dut ondo ulertu testuan ere edo istorioetan ere erabili ote duen Adimena. horrelako oinarriren bat. Vale. Baina demagun dela autore bat erabili dituena tresna batzuk Vale. bere aurretiko lan bat euskal mitologian oinarritua, baina sormenezko puntu bat ere bazenkoan, azken baten, Bai. bai, Mhm. historio, euskal mitologia, dira, ipuin zahar batzuk barandiaren bildutakoak hemen, eta bueno, baina Vale, bai. horri forma ematea liburu Mm. baterako, historio baterako, pues hori ere sormena da. Baina Mhm. orain resormen bat egin du zeakin, ez? Adimen artifiziala. Vale. Eta irudien kontuak protestak eragin zituzten, ilustratzaileenak. Vale. Eta zuzendu zaizkio gara eta naizi protesta horiek. Ze Mhm. webgunea, liburua ez du egunkariak, ez du edabide honek kaleratu, baina Vale. bai zegoen sustapen bat, denda bat dago, online denda bat, arkidunentzat, eta bestelako entzat ere bai, Bai. hemendik antzertzeko, ez dakiz egun arte, merkeago, ez? Mhm. Elkarrizketa, eta, bueno, promozio Bai, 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 bai. sustapen ekintza bat, maiatzaren 26 arte, iraun behar zuen, azte burura arte, baina kendu dute, polemika honen ondorioz. Ez? Ikusi ditzagun irudi batzuk, pixkat, unetxo Vale. baten, ikusteko zer dan, partekatuko dut, pantalla irudia. Baina, Esan. polemika sortu da, irakurri dugun arabera, polemika sortu da, ilustratzaile humano bat kontratatu ez Bai, delako hau egiteko. bai, hori da. Beste euskal sortzaile batzuek, sustatuen jaso ditugu Bai. berriz ere, gauza pixka ganoraz egiteagatik, izen deiturekin lan egin duten bi ilustratzailerenak eta profesionalak dira eta webgunea dauzkate, eta, bueno, Vale. kasuaren kexua, hola dirazi dute anonimo batek zer esaten duen gutxio, inporta zaigu, baina, bueno, profesional batek esaten baldin badu, balioa dauka, ez? Mhm. Hau orain ikusten ari gara Liburu Twitchetik hori, ez? Bai. liburuaren azala, Mhm. eta liburuan, halako izaki mitologikoa liburu bat irakurtzen ari da, eta barruko Mhm. ilustrazio batzuk, hauek ikusi ditugu naiz agerkariaren Bai. sustapenean, Mhm. ikusteagatik, eguzki lore bat, mendi batzuetan, antzeko irudia ikusi ditugu, euskal gaiak eta hola, eta Bai, generatu izan lantzen dugu, ere, bai, bai, holako gure agerralditan ere agertu zaizkigu bai. halakoak. Igartzen ere ikasi dugu, uste dut, Mhm. adimin artifizialak sortutakoa. Bai, Hemen bi intxixu edo galtzagorri edo bai. hola ikusten ari gara, gaizto arpegia baina pozik daude. Basa jaun batzuk, nik ez dakit, gentil batzuekin, nik ez dakit, bueno, basoko Bai. izaki batzuk, baso Mhm. mendi batean, sekuoiak dira horiek, ez dakit, Euskal Herrian alako zuaitza handi daukagun. Beste intxixu bat, Mhm. prakak ez dizkio ikusten, izango alda galtzagorri bat, ez dakit. Eta akerra, akelarre mouko baten otea, bueno. Bai, bai, bai. Eta Mari, akaso Mari? suzko izaki bat lainoetan. Mari, nik, ez dakit,
Maridano, baina, bueno, izan daiteke, ez? Bai. Eta orduan, hortxe polemika, ez? Eta Baina, zilegi da, bueno, sortzaile batek ere egin du bere lana. Tresna batzuk erabili ditu bere eskura, claro. zeudenak. Ez ditu berak marrazkiak egin eskuz, baina bai beste modu baten. Baina Eta ilustratzaile askok erabiltzen dute Photoshop. pentsatzen dut, bai, eta ere. Ez daukat, Polemika bai, baina gizon eman zaion blastigua, ez dakit merezi duen hitz egin aritza. dugu eta arrakasta izugarria izaten ari da Bilboko artista Bai, adimen artifizialarekin egindako argazkiak. argazki faltsuen erakusketa bat, eta esan da ere, ezta? Bai. Begira, hau horrela egin dugu, eta kasu honetan ere horrela egin du. Mastodonen bota genuen, bueno, gure albisteak zabaltzen dira Twitterren, Mastodonen, eta batek erantzun zuen, ilustratzaileen kexa ez, hau da, gizarte osoaren kexa, bueno, ez da izango, beste. Eta aber zergatik jarri genuen liburua, ez dago ja gararen dendan, baina Euskilore Eskuratu argitalariaren dendan daiteke. dago, eta zergatik jarri dugunan, ematen du saldu nahi duzuela. Polemika bat baldin badago, eta esteka baten ikusi daiteke objektua, beti jarriko dugu. Eta euskarazko liburu bat ez saltzeko agindurik, nik ez dut emango behintzat. Baina hori da, polemika sortu da batzuen iritziengatik. Ez daudetela ados nola sortu dan produktu hori, baina produktua ez du ezkutatu nola egin den. Ez du ezkutatu, ez du inorre engainatu. Batzuek egin dute lan, argitalari baten lan egiten da, eta ilustratzaile batek ez du lan egin produktu honetan. Baina, bueno, beste askotan ere, azala egiten da justu, eta ez dago askoz, gehiago. Bueno. Hau ere, konbidatu dezakegu. Alantzan nik ez dut kondenatuko saiakera hau, beste batzuek kondenatu duten bezala. Bai, nire horrekin ados. Entzuleik eta ikusle eta sustatuko irakurleek beste iritzi bat edukiko dute, akaso, eta libre dira. Claro. Eta hori da ona, iritzi ezberdinak izatea eta jasotzea. Bueno, eta jarraituko dugu polemikekin. Bai, beste polemika bat, urrutiagokoa, baina izen handiagoekin. Bueno, batetik, ChatGPTren bertsio berria uste dut irten zela. Ez genuen aipatu, bakarrik? Ez genuen aipatu. Bueno, gaitasun handiak ditu. Eta bat da ahotsezkoa. Eta ahotsa da, bueno, batzuk Alexa edo Siri mugikorrarekin hitz egiten dugula eta elkar ulertzeko interakzio horretan, urrats bat aurrera egin du ChatGPTren ahots bertsioak, eta izena jarri diote Sky, zerua ingelesez. Eta Scarlett Johanssonen antza du ahotsak. Eta OpenAI, enpresa sortzailearen nagusiak, produktua iragarri zutenean txio bat bota zuen esanez, Her. Her da bera femeninoa, ingelesez, eta pelikula bat, oinala 11 urtekoa, non pertsona batek harreman bat duen hitzez komunikatzen den sistema eragile, hala deitzen zaio, ez zaio deitzen chat alimentsua, baizik eta pelikula horretan sistema eragile, esango dut, ahots batekin dela, eta ahots hori aktorea da, batetik Joaquin Phoenix da, erdi maite mintzen dana makinarekin. Scarlett Johanssonen Samantha delako bati jartzen diona ahotsarekin. Eta ikusiko dugu, pixkat, ataltxo bat, 2 minututan, eta aber, antza duen, ala ez, eta ze partekatzera noa. Eta euskarazko azpitituluekin badago, eta, bueno, jetxi egin dugu, esango ze trampa egingo dugu, baina, bueno, pirateria egin dugu, noski, hau martxan jartzeko, aber entzuten da. Oso raro, da. Kind of. Why? Well, you seem like a person, but you're just a voice in a computer. I can understand how the limited perspective of an artificial mind would perceive it that way. You'll get used to it. Is that funny? Yeah. Oh, good. I'm funny. So how can I help you? Okay. Vale, entzun dugu. Entzun dugu, eta barrezka, eta, bueno, estudioan elkarren ondoan ingo zuten elkarrezketa, baina pelikulan da ordenagailuarekin. Eta orain, partekatuko dut
nola hitz egiten duen Sky sistemak. Vale. Beste segundutxu batzuk. Zango dira. Mhm. Hau, sustatuko albistean bertan txertatu dugu eta hortikan entzungo dugu. Uste dut. Her is here, and that's not an Intro txiki exaggeration. bat. OpenAI's new voice model that you can interact with is insane. This is the demo that I think best encapsulates it. Just listen to these emotions and reactions. Honestly, it's weird. I'm going to be interviewing at OpenAI. Have you heard of them? OpenAI? Huh? Sounds vaguely familiar. Kidding, of course. That's incredible, Rocky. What kind of interview? Well, it's for a software engineering role, but I just need to know, do I look presentable, professional? Well, Rocky, you definitely have the I've been coached. Bueno, Okay. Antza duela esango nuke. bai, badu. Eh, Inspiratuta dagoela. Inspiratuta dago. Eta barre keinuak ere bai, oso antzeko, jajaji, Claro. Scarlettek Herren egiten duen bezala. Eta kontua da, laster bukatzeagatik, OpenAIk eskaini egin ziola, bialin ziola proposamen bat iaz, Scarlett Johanssoni, trebatu dezagun sistema zure ahotsarekin. Orain dela 8 hilabete. Eta berak neurtu zuen, eta ez. Aurkeztu baino bi egun lehenago, jefeak berriro deitu zion, agentearen bidez, Vale. gauza bera eskatuz. Ez zuen erantzuteko astirik ere euki, zeia produktu irten zen. Eta produktu irtenean, Scarlett Johanssonek hau esan du. Esan nien ezetz, eta hala ere egin egin dute. Jendeak esaten du nire ahotsa dela. Eta eta esan du Scarlett, nik kezka daukat nola deepfake edo personalitate ordezkapenak egiten dizkiguten gure irudi eta hotzekin ospetsua garenean edo bestela, eta enago prest hau aboltatzeko eta bokatu deitzen dien. Eta hoxe da. Eta hemen arazo batean egon daitekela, ahots sistema hau, igual emakumezko guztiak kendu, eta OpenAIk esan du, ez dela egia imitatu dutela Scarlett. Orduan zergaitik dei haiek orduan eta gero, eta aktoreekin lan egin dutela, bai bada seguru. Hori da ahotsetako bat, igual beste batzuk ere egongo dira. Ba, pentsa, ze mundu zaila, Luisio. A ber, seguri erratiko ahots batekin hitz egingo digun euskaraz esperantza badaukagu laster euskaraz ikusiko dugula. Bueno, kaixo anaitz, eta norbait da zure ahotsa imitatzen. Bueno, ba, horixe. Eta azkar aipatuko dugu nahi baldin baduzu, Luisio. Egunean behin latxarekin jarraitzen dugula. Baina, bueno, uste dut denboraz pasatu. Eta taldean sartu dezakezula latxa. Hori ere, bai, badago artikulu bat, norbaitek talde bat baldin bauke egunean behin, eta latxaik gehitu nahi baldin badu, ja 50 bat taldean gehitu dugu egun betean. Eta, bueno, pues hortxe dago, ez artikulu bat sustatu. Oso ondo, Luisio, ba, mila esker. Gurean egutagatik beste behin, eta hurrengora arte, esango dizugu. Ok, bale, ba, agur. Ondo izan, agur. Ok, orain geratzen.